Bueno, bagoaz ariketa honekin, ariketa hau da 2019 urteko ezoiko deialdiko ariketa bat, bai, probabilitatekoa. Esaten du, populazio batean emakumezkoa izateko eta diabetesa pairatzeko probabilitatea 6 da. Bueno, datu honek jartzen joango gara, emakumezkoa izan eta diabetesa izateko probabilitatea 6, beraz, 0,06. Bueno, gero esaten du, gizonezkoa izateko eta diabetesa ez pairatzeko probabilitatea ostera 37. Bueno, gizonezkoa izango litzateke emakumearen kontrakoa, ezta? Emakumea ez izatearen probabilitatea eta diabetesa ez pairatzeko probabilitatea, beraz diabetesaren kontrakoa ere bai, aurkako, 37, 0,37. Bale, eta azkenik, aipaturiko populazioan emakumezkoen proportzioa 0,54 da. Beraz, emakumea izatearen probabilitatea 0,54. Bueno, orduan, galdetzen dizkigute hemen gauza batzuk. Zer galdetzen digute? Lehenengo eta behin, ze probabilitate dago aukeraturiko pertsonak diabetesa pairatzeko. Bale, diabetesa pairatzeko probabilitatea kalkulatu behar dugu. Bueno, horrekin joan baino lehenago ikusi fijatuko gara hemen, bai? Hau zer da? Bueno, hau da argita garbi De Morganen legea. Bai, hemen aplikatu behar ditugu De Morganen legea. Orduan, ematen didate datu hau, bai? Hau badakit dela 0,37, baina nik badakit honen baliokidea dela De Morganen legeak ezagutzen ditugulako bilderen aurkakoa. Hau ere 0,37 da. Eta gero ere badakit bilderen aurkakoa dela batken bilde. Bai? Orduan, hau dana 0,37 balio behar du. Orduan, konturatzen zarete hemendik bilduraren probabilitatea kalkulatu dezakegula. Hau da, 0,37 berdin batken bilde. Horrek esan nahi du, emakumea izan edo diabetesa izatearen probabilitatea izango dela batken 0,37, hau da 0,63. Bueno, orduan, zertarako kalkulatu dugu bildura, begira. Nik orain bildura ezagutzen baldin badut, ebaketa ere baldin badaukat eta eren probabilitatea baldin badut, derena kalkulatu dezaket. Eta hori da atalean eskatzen digutena. Bai, begira. Momentu bat, jarriko dugu bilduraren bilderen formula. Izango litzateke, eren probabilitatea gehi deren probabilitatea ken ebaketaren probabilitatea. Bueno, konturatu behar zarete, formula honetan ezagutzen ditugula datu guztiak deren probabilitatea izan ezik. Beraz, kalkulatu ahal izango dugu. Ordezkatuko ditugu datuak. Bildurarena 0,63, oraintxe bertan kalkulatu dugu. Eren probabilitatea 0,54, buruketak ematen digu. Derena da kalkulatu behar duguna eta ebaketaren probabilitateak ere buruketan ikusten dugu. Bueno, hemendik deren probabilitatea bakantzen dugu eta ematen digu deren probabilitatea izan behar dela 0,15. Bueno, orduan lehenengo galdera erantzun da. Bigarren galdera, aukeraturiko pertsona emakumezkoa bada, begira, hemen baldintzapeko probabilitate bat dugu. Momentu bat, adieraziko dugu, baldintzapeko probabilitate bat daukagula. Eta ezagutzen dugun datua da emakumezkoa dela. Orduan, hau horra bera. Zein da diabetesa ez pairatzeko probabilitatea? Orduan, diabetesa ez pairatzeko probabilitatea. Bueno, baldintzapeko probabilitate bat danez, formula sartu behar dugu. Baldintzapeko probabilitatearen formula. Badakizue, goian bien arteko ebaketa, beraz, deren kontrakoa ebaki eta behan bekoaren probabilitatea. Bueno, zer gertatzen da hemen? Begira, bekoaren probabilitatea emakumea izatearen probabilitatea ezagutzen dugu, 0,54. Zer gertatzen da goikoarekin? Ebaketa bat ikusten dugunean eta bietako bat aurkakoarekin agertzen denean gogoratu dela kenketa bat. Kenkizuna beti izango da marratxoa eroaten ez duena. Eta kentzailea izango da bien arteko ebaketa, baina aurkako hori gabe. Hau da, eren probabilitatea ken, ebaki deren probabilitatea, edo de ebaki ordenak ez deko garrantziarik. Orduan geratuko litzaiguke 0,54 ken ebaketa 0,06
zati 0,54. Eta honek ematen du 0,889. Borobilduta, Bueno, bagoaz azkenengo galderagaz. Aukeraturiko pertsona diabetesa jota badago, abegira, hemen ere baldintzapeko probabilitatea, Ze badakigu diabetesa jota dagoela. Orduan, planteatuko dugu momentu bat, horrela, baldintzapeko probabilitatea. Eta ezagutzen dugun datua da diabetesa daukala. Zein da emakumezkoa izateko probabilitatea? Bale. Bueno, orduan berriro ere formula jarriko dugu. Goian ebakide eta bean diabetesa izatearen probabilitatea. Ebakide buruketak ematen duen datua da 0,06. Eta diabetesa izatearen probabilitatea aurretik kalkulatuta geneukan, guk kalkulatu dugu 0,15 izan da. Bueno, zatiketa honek ematen du 0,4. Eta bukatu dugu.